masih darah tahu tembakan posto bat itu mari kita. Hace panorama. Bere iritsi zegoela azken ordua. Aurtetik atxibukatzen dela. Tiparte azta? Bai, niri etxekoek presioa sartzen hasi zaizkit. Etorkizunean zer izan nahi dudan jakin behar dudala, lanposton bat aurkitu behar dudala. Aizu, esan diate fikoan, gu ez dela galduta garen azte hontzat, lanbidez berdina erakusketa prestatu dutela. Ungo gara ustazua botatzea? Ideia bikaina, ea zerbait argitzen dugu. Zeu goxoa. Osea biztu zain. Baita niri ere, zerbait zukabertzen ari direla ematen dugu, ezta? Beira, hor sukaldari mordoa dago. Oazen! Arginano, Subijana, Arzak, Euskal Herrin badagoeneko sukalari. Bai, kompetentzia handia dugu lanbide honetan. Hobe beste zer ikustea baten bagara. Zeu zaiten? Bai, gozulo bat dituri. Arkeologak egon bat dira bertan. Bazen konprobatzera. Kaixo, ongietorri. Ano eta dagoeneko kobazuloa. Kobazuloan aurkitu ditugu lehen izakik. Beraiei buruz gehiago jakin nahi dizue. Etali gurekin. Etorri.
gizakian garaiko bide potak ditu. Eta ezurrak ezkertuta diana jarrera direla ikusi dugu. Beraien ondoan bitxi ugari daude. Antzeak eta ehuntasuna garrantzia dutela jakin dugu. Hauek ere galdezkia realeketa. Arrazkaren beraien informazioa ematen dugu. Adibidez, zer ezatzen zuten, nola ezatzen zuten, marrazkiak egiteko teknika desberdinak erabiltzen zituzten. Egurikatza, lokatza eta hezur txikitua. Sua oso garrantzitsua izan zen. Gauza askotarako erabiltzen zituzten, beroan mateko eta janaria prestatzeko. Probazio ganaderia izateko eta animali etxaiak usatzeko. Fosilak, gizakien aztarnak, Ez eritzen. Ezer gutxi gatzala deskubritzeko gure planetan. agian arrazoi duzu. Espazioa harakatzen hasi bat ginateko. Bida, hor nasako astronauta lani nahi dira, Marterako bidaia prestatzen. Zer interesgarria. Zegoen non Kamerun. Eta ere urtego Marte. Bai, ere. Gogorra izan behar du hain bidea ilusteak egitea. Bai, nire nahiko nekauta nota. Zemu zirko jute bagea. Ideia, ona. Kaixo. Sarrera mesedez. Ongi etorri mundu magiko. Sartu.
Aztea, krista, pila ikusi ditugu. Venezian egiteko gai ziren. Bai, artistekin jarraituz margolaria daudela, Mateu. Bisitatuko iteu? Handako pintura usaina izan. Niko mina, zait. Bai, nire nahiko ondo ezik nauta. Garbi dago, margolarik izateko ez gara jaio. Ospitalera joaten bagara, han zerbait emango digute. Eguna earki aprobetxatzen nahi gai. Noizkio, lanbide ugari ezautzeko aukera izan dugu. Bai, gainera orain indar berrituta gaude eta bisitarekin jarraitzeko gogoz. Aiba, oantxe iritsi berri zait, lehengo eskatu nuen ordenadore portatila iritsi berri dela. Ara, zuere mundu horietan
Ez da dakizu herriko komertzio txikietan eratu behar dugula. Aiba! Beramo bakarrik utzi du, gizakoa. Aixoa, ez du bat ere itxuronik. Alotak edo gana lan magaldu. Markatu, intxeago gondezik, no? Bai, lase, nenduko klinikaren gobena zaudete. Argia, anestesia, automatikoa. Gezurra dirudi, jendea zenbat animalia urte dituen kale gorria. Bai, baina, bueno, klinika hau, edozer gauza egiten du animali horiek salbatzeagatik. Bai, baina animalik ondora baserrin biziain. Han bai, asketa pozik ibiltzea da.
No podemos volver, no existe miedo. Intenta el mundo con que me y vuelve hasta luego. Y una persona siempre ve a mí, siempre hará por todo, porque esto es África, porque esto es África. Animaliak ederki bat zerbiak, baina azela gogorra pasianetan ere. Bai, eta gazte guztua jateiten gehien barazki fruta. Bai, zorionez gaur egun makina gehiago daude pasianetarei lana egazteko. Bai, baina hoike maiz matxuratzia eta mekanikariaren gana gabaretia. No, perdón. Oaitxe metzenek handalan nortzetzu. Galdu, ez zian norbait lapurtuko bat. Arazo bat daukagu. Ikusten ari naiz eta materiala faltatzen ari zaigu. Gehien bat komuneko papera eta desinfektantea falta zaigu. Orduan, garbikari plana martxan jarriko dugu. Goa zeiak Julen, Zei, Claudia eta Laia, ere aziko gelatara formatuko duzue. Aro, Luar, Eneko, Aiora, Aizean, Narirek, atxatxuketara. Zigarra kontrolen eta izeinik, egoaldeko sarrean, 11 minutuko egon behar bezuen kargamentuaren zain. Denek distraituko ditu segurata. Listo, ekin nahi.
galde gure horretan irakurtzen, eta azkenetan eskatu ginen garritzari lagun zibena, nire zare berteko. Bai, lehenengo aurrera, Haizu zagarrarekin pila guztik agertu zaizkit. Bai, nire bau txukuntzeko premia. Ze guapo zauden. Etxuela beraz izango zurien gotorozten. Ba, zu lehena bezala zaude. Ea makillaje pixo batekin eta azkazal luze batzu zure txula hobetzen lortzen duten. Opa, pasaporte COVID. Pasaporte COVID. Pasa.
Aizu, ikusi zukaina burun bideo berria. Bai, horixe. Edozik txorakeria jo eta milioika erabazten dituzten streamer gaur egun hauek. Eba, ez pentsa, Hortako ere balio izan behar beste lanbidetako zela. Zertara zagoen jateri ikastea? Baizea, egia, nintzen batzen. Zer dut da, Uste eta mauritan txantzua da. Hola, chicos. Hi, guys. Gaur batian txalentzen godeu. Baina lehenik duatu, lehike batean gazpidezia. Obirona. Bainariak, mekanikariak, arkeologoak, gauza bait argi garitu zaitu. Eta da, denak lanera diru bila jaten direla. Ara, eta ze pentsatzen zenun ba? Musu trukutea, diruera bazteko lan asko mar da, Ba, ez dakit, asko gizarri asko bota gabe aberazten dira. Miren dónde están, el coste banqueros, empresarios, para traer esa sociedad. Hay guerra, Sorry, I ain't got no money, I'm not trying to be funny, but I left it all at home today. You can call me what you wanna, I ain't giving you $1 this time, I ain't gonna run away. You might knock me down, you might knock me down, but I will get back up again. You can call it how you wanna, I ain't giving you $1 this time, I ain't gonna run away. Azte gozien pentsa dara maguna. Ba, bai, zer bat, bakera ikusi ditugu. Dagoeneko erdia zen ezkit. Bai, Fikoakoek eskaintza pare prestatu digute. Baina, badalan bideo faltan bota dudana. Eta gubioi bete-betean atazkiguna. Bete-betean? Zertaz ari zara? Zaitut ulertzen? Txaranga?
Hola, charanga, ahora todos a coña utería.